Kaixo, guzioi, eskerrik asko bat egiteagatik nire kanalarekin, Gorka Palazio irakaslea naiz, Euskal Herriko Unibertsitatekoa, eta gaurko ikasgaian bideogintzaz eta podcastingaz hitz egingo dizuet. Badakizue, gure irakasgaian oso garrantzitsua den bideogintzaren panorama ikusi behar dugu, sare sozialetan gero eta indar gehiago dutelako bideoek, ikusten duzuen bezala. Twitter hasieran testua zen, besterik ez, baina orain ikusten da gero eta maizago agertzen dela isa sarean bideoaren garrantzia. Berdin gertatzen da Instagramen, TikToken, RedNoten eta hainbat aplikaziotan, hainbat sistematan. Bueno, gure irakasgaia badakizue palazio.org, hementxe berton dago, jarri dizuet nire screencasta jarriko dizuet, nire portatila, eta holan ikusten duzue gutxi gora bera nola den, palazio.org, atzeragoaz, eta hemen gizarte eta kazetaritza parte hartzailean. Hemen kursoria ikusten duzue, klik egitean, hor bilatuko duzue hain zuzen, bideogintza edo podcastinga web 2.0 plataformen aroan. Badakizue hemen goia bilatzeko aukera ere daukazuela, hemen txeberton, eta bideogintza ipinita berehala topatuko duzue posta. Hemen 38 diapositiba dira, beraz, luzea denez, has gaitezen. Horretarako jarriko dugu holan, nahi baduzue, eta titulua horixe da. Hau da, ikusentzunezko fitxategiak eta web 2.0 podcastak eta bideokastak. Domeinu publikoan dago, beraz, edonok erabil dezake hemen ikusten dugun zer hau. Eta, cancelar, escape. Bueno, bigarren diapositiban zera ikus dezakegu. Bideo aplikazioak erraz erabil daitezke dispositibo mobiletan. Android eta iOS dira sistema eragile nagusiak gaur egun, eta ikusi duzue aspaldi honetan gero eta aplikazio gehiago daudela, hain zuzen, bideoak, bideo laburrak egiteko, streamingak egiteko, hau da onlineko zuzeneko emanaldiak, eta horrexegatik importantea da honetaz konturatzea eta jakitea zeintzu diren aplikazio horiek erabili behar ditugunak. Antxina gertatzen dira, garai batean orain dela urte batzuk badakizue metabersoak erabiltzen genituela mundu virtualean ere klaseak emateko, onlineko klaseak. Nik esperientzia hori eduki nuen eta hor metabertso horretan hor daukazue ni neu hain zuzen atzekaldea ikusten da eta klasean eraikin bat hartu behar izan nuen, hain zuzen klaseak emateko. Gero, badakizue, 3 dimentsioan egindako, hau da, mundu virtual hauek galdu zutela modatik pasatu, zelan baita esateko, eta etorri ziren beste aplikazio batzuk eta baina garrantzitsua da esatea, oraindik hor dagoela, mundu virtualak eta irakaskuntzan eta sare sozialetan ere erabiltzen ditugula. Beste alde batetik ere, hor diapositiban galdetzen duan bezala, nire ikasle guziek ikusi behar dute testu moduko filme bat edo zati bat, bideo bat, hain zuzen, konturatzeko zer den mundu digitala, ezta? 0 eta 1 zenbakien mundua. Horrexegatik galdera egiten dizuet hor, ikusi alduzue inoiz testuko filmeak, filmerik, edo ikusi alduzue inoiz testuko filmerik, ezagutzen duzue Alif edo Kaka libreria Linuxen, bueno, Linux sistema erabiltzen baduzue, badakizue Alif
horren bidez, libreria horren bidez, pelikulak holan ikusten dira hemen ezkerraldean ikusten dugun bezala, ezta? Edo kolorezkoak ere izan daitezke, eta hor ipini dizuet beste adibide bat. Azken finean, konturatzeko, hor lotura ere badaukazue, YouTubera joan eta hor ikusi alduzue bat. Konturatzeko nola mundu honetan zeroak eta batak dira. Audiovisuala ez da antxina bezala, oain digitala da, eta horrexegatik garrantzitsua da zuek konturatzea zer den hori eta nola implementatzen den. Bueno, hor dituzue adibideak hain zuzen YouTubeen. Segi dezagun aurrera hurrengo diapositiban, eta hemen argi eta garbi konturatu behar gara, nolabait hemen ikusten duzuen bezala filma baten pisua zein den. Filme oso bat, DVD euskarrian, esate baterako, 9 giga dira, gutxi gora bera, pisua 9 giga guztitara, 120 minutuko filma. Bueno, kodifikazioa MPG-2 DVD formatuan da, eta ikusten denez, asko pisatzen du, biztan da, 9 giga asko da. Bueno, gero bakizue garai batean guk ripeatu egiten genituen filmak, eta horrexegatik hor daukazue, hain zuzen, filma baten pisua CD euskarrian. Hau da, DVD batean zegoen filma, CD euskarrian ere egon zitekeen, eta horretarako pentsatu diferentzia itzela zela. Hau da, kalitatea, kontua zen kalitatea jaistea, jakina, eta 9 gigako DVD bat utzi behar genuen 650 megako CD euskarri batean. Eta berdin mantenduz, jakina, hau da, filme osoa izan behar zen, 100 minutu, 120 minutu gutxi gora bera. Baina, esan bezala, formatua aldatuta. Hau da, MPG-2 DVD horretatik pasatu behar genuen filme hori MPG-4 eta gero kodek bat sartu. Zein izan ziteken kodek hori? Bueno, normalean isabiz edo div isa. Hoietxek izan dira gehien erabili diren kodekak trinkotzeko. Hau da, kalitate honean zeuden bideoak edo filmak, hain zuzen, ikusi alizateko CD euskarrian. Beno, horrela, hasi ziren sortzen online eta offlineko konbersoreak. Eta baita onlinekoak, hau da, konbersoreak izan daitezke zure ordenagailuan edukita offline egiteko konbertsioa, edo onlineko konbersoreak hain zuzen zuk programarik edukibarik. Offlineko konbersore batzuk, horri ipini dizuet esate baterako Total Video Converter, ospetsua da, eta Power Director Cyberlink enpresaren programak ere aukera ematen du pasatzeko batetik bestera, hau da, formatu batetik beste batera. Eta gero onlineko konbertsoreak asko dira eta aldatuz doaz, ospetsuak izan dira azkeneko urteetan Samsung, Online Converter eta beste batzuk. Eta nondik lortu bideoak, askotan ikasleek eta kazetariek galdetzen dute, kontxo batzutan bideoak lortu behar ditugu. Gaur egun, badakizue adimen artifizialari esker, bideo horiek sortu alditugu hain zuzen aplikazio generatibo batzuk erabilita, esate baterako BO3.bat esate baterako, edo hainbat daude, Flickr eta bar. Baina, antxina, galdetzen genuenean, berehala bilatu, eta esaten genuen, kontxo jo, badira leku batzuk, esate baterako, lizentzia libreko bideo asko dituzue, archive,
archive.org, archive edo bueno, hori izan da nolabait ospetsua hain zuzen, interneten zegoen guztia batu nahi zutelako, zerbitzarietan utzi nahi zutelako, eta gero web 2.0 sortu zenean, konturatu ziren ja 2004 urtean ezinezkoa izango zela, ze ja Google eta beste digante batzuk hasiak ziren nolabait ahalmena ematen, hain zuzen gure gizartean bizi direnei, hain zuzen, guk geuk sortzeko bideoak eta filmak eta eta orduan ezinezkoa da, diru asko suposatuko luke horrek, eta gaur egun gauza guztiak batzen dituztenak badakigu zeintzu diren, Google mendebaldean, Google da nagusi horretan. Bueno, horre jarri dizuet, horre ikusten duzue, 1.700.000 gora daudela, horre filmak edo bideoak hain zuzen archive.org. Rick Prelingerren webgunean, Rick Prelinger eduki genuen unibertsitatean, oso hitzaldi polita grabatu genion, zehazki nire kanalean, nik grabatu nuen eta aukera daukazue ikusteko YouTubeen. Hemen daukazue, hain zuzen, Rick Prelinger, Bilbon, Prelinger archive.org-ko zuzendarietariko bat da, eta sortzailea, filmagilea, beti dedikatu da horretara eta oso lan politak egin ditu, bilduma oso bat utzi zuen archiven, ongilea da, nolabait esateko, horregatik jarri dizuet, eta hor lotura hain zuzen YouTubeko hitzaldi hori, Bilbon egin zuen hitzaldia, 7 kaleetan, Bilbozarrean izan zen hitzaldia ikusi ahal izateko. Oso deigarria, polita eta guztiontzat interesgarria. Bueno, nondik lortu bideoak segi dezagun esanez, YouTubeen ere badaudela, ez bakarrik archiven, all public domain kanalean YouTubeek asko eta asko jarri zituen, batez ere asko izaten dira filme zarrak, gero hartu alditugunak, deskargatu hain zuzen, gero zatiak ipini ahal izateko bideoetan. Zergatik, lizentziarik ez daukatelako. Hau da, domeinu publikoan baldin badaude, edonok har ditzake zatiak edo lan osoak gero beste lan batzuetan sartu ahal izateko, biztan denez. Bueno. Wikimediak ere gauza asko dauka, eta oso interesgarriak, eta horregatik ipini dizuet hor, hain zuzen, oso leku estrategikoa delako, hain zuzen, kazetarientzat, hainbat bideo, hainbat argazki, hainbat gero sare sozialetan erabili ahal izateko. Beraz, Wikimedia da, Wikipedia dago Wikimediaren barruan, eta lizentziak kontutan hartu behar ditugu, jakina. Hor, hainbat eta hainbat lan deskargatu ahal izango dugu eta erabili, nola ez. Nola deskargatu bideoak, programarik erabiltzeke, aukera, Clip Converter, CC, hori da aukera bat, gero ikur dezagun B aukera, Keepbeat, beste bat, deskargatzeko programak dira online, hau da, programarik eduki gabe zure ordenagailuan. Dena dela urtez urte aldatu zoaz eta beste programa berri batzuk sartzen dira, eta hori kontutan hartu hain zuzen ere. Ze aukera, beste aukera bat, Clip Nubber, deskargatu ezin diren bideoak graba daitezke, YouTubeko bideoak MP3 formatura pasa daitezke, screencastak egiteko aukera, bideoak beste formatu batera pasatzeko aukera, programa asko daude hain zuzen
aukera hoiek ematen dizkigutenak, eta Clip Naver da hoietariko bat. Bueno, kompatibilitatea oso importantea da. Askotan irakasle batzuek eta profesionalek aholkatzen dituzte programa batzuk eta bar, baina kontutan hartu gabe kompatibilitatea. Linux munduan eta software librean badakizue guretzat oso importantea dela, eta horrexegatik programa bat erosten duzuenean edo programa bat erabiltzen hasten zaretenean, garrantzitsua da kompatibilitateaz zerbait ikuskatzea, erreparatzea horri, eta hor daukazu esate baterako Keepbiden dagoen kompatibilitatea bideotegiekin, hainbat bideogune daude, eta orduan hor ikusten dugunez Keepbidek kompatibilitate handia dauka. YouTuberekin bakarrik ez, baizik eta hainbat beste aplikazio batzuekin, beste sistema edo plataforma batzuekin ere nahiko kompatiblea da. Bueno, pasa gaitezen 15. Diapositibara, eta hor esaten dizuedana da, azkeneko urteetan, aspalditik esango nuke, nagusi izan diren, mendebaldean nagusi izan diren bi bideo plataforma, ezta? Web 2.0 deritzonak zerbitzuak ditu, bideoak argitaratzeko eta partekatzeko, eta bi hauek, YouTube eta Vimeo, izan dira, segurazki, hain zuzen, gehien zabaldu direnak. YouTubek ospea handia dauka, gero eta YouTuber gehiago daude hain zuzen, eta batzuek diru asko irabazten dute, oso lan politak egiten dituztelako, sare sozialetan ere plazaratzen dituztelako lanak eta referentziak, eta niri gustatuko litzaidake nola ez, niri ikasleak ere egunen batean ikustea hor YouTuber ospetsu lez, ezta? Hor, Vimeo gehiago zentratzen da Macintosh edo Apple mundua erabiltzen duten erabiltzaileengan, beraientzat segurazki interesgarriagoa izan daiteke, baina erabat desberdina da. Vimeok kalitatea ondo zaintzen du, oain ez da hain arina azkarra deskargatzen bideoak eta bar, da hori ere kontutan hartu behar da. Hau da, zerbitzarien teknologia atzetik dagoena oso importantea da, eta kasu honetan Vimeok ez dauka, YouTubek daukan backend hori, ezta? Hau da, atzean dagoen sistema, hain zuzen, zerbitzari sistema, bideoak harin kargatzeko eta ikusi ahal izateko berehala, ezta? Vimeon ikusiko duzue gehiago tardatzen dela. Hala eta guztiz, esan bezala, bi aukera hoiek nagusi dira gaur egun, naiz eta beste plataforma batzuk agertu diren. Esate baterako, streamintak egiteko plataformak, Twitch bezala, esan nahi dut, jakina. Gero, beste gauza bat, YouTubeen estadistika agertzen da. YouTube horretarako oso ona da, esan nahi dute nola dirua ematen duten, hor monetizazioa ere garrantzitsua da, badaukate partner programa, hor jarri dizuet apur bat informazioa eta gero loturak daude, baina hori ja norberak egin beharko luke eta animatuz gero, jakina monetizazioaren mundu horretan sartu, ezta? Nola ez. Hor adibide bat besterik ez da, YouTubek ematen duen estadistika eta garrantzia, hain zuzen, lana eskuratzeko YouTuberra izanik. Gero, beste problema da, jakina, YouTubeen ere zentzura dago, jakina. Aspaldi honetan ikusi dugu, gero eta kanal gehiago zentzuratu dituztela, batez ere Rusia zaleak izan diren kanalak, ez bakarrik Russian TV, hor ikusten duzuen bezala,
gerra dela eta. Bueno, hori zelan bait aspaldi honetan ikusten ari garen joera da, eta badakizue, askatasunaren aldarria oraindik hor dago, baina mundua dago bi blokeren artean, eta hegoaldeko blokearen aldeko apostua egiten dutenek mendebaldean blokeoa pairatu behar dute. Bueno, YouTubek ere badu hor ikusten duzuen bezala help kanala, lagungarria den kanala, hain zuzen, bueno, ikasteko zelan erabili behar YouTube eta paumak edo lehenbiziko argazki horiek nolakoak izan behar diren, da, bueno, hainbat aholku edo gomendio agertzen dira hain zuzen YouTubeen. Gero, kontutan hartu baita ere, bideo zerrendak egin daitezkela bideokast moduan aurkezteko. Bideokastak egin daitezke, hain zuzen, bideo zerrendak eginez. Nik hor azaldu dizuet bat egin nuena HTML-a irakasteko, batez ere nire ikaslei blogger erabiltzen dutelako, eta batzutan ezinbestekoa da hain zuzen HTML apur bat jakitea, errakuntzak kentzeko, eta bueno, bideokastak oso interesgarriak dira, kanal horiek, zerrenda horiek egin daitezke errazazkoan hain zuzen bideo bat ikusten duzuenean interesgarria, sortu alduzuen momentu horretatik zerrenda bat bideokasta hain zuzen ere. Mesedez, miatu, ikuskatu ondo YouTube aukera handiak ematen bai ditu horrelako bideokastak egiteko. Gero, beste alde batetik, aparatu mobiletatik ematen da bideoak ikusteko pasatzen den denbora osoaren 40%. Estadistikak, orain dela urte batzuek egindako estadistikak hori zioen. Esan nahi dute gure gizartea ikusentzunezko gizartea da, gero eta bideo gehiago ikusten dira, telebista ere, gainera digitalki eta interneten bidez ere gero eta gehiago ikusten da, ikustea baino ez da oain telebista aparatu berrietan nola datorren Android TV, argi eta garbi, eta horretaz gauza bat esango dizuet, kontuz, telebista aparatu bat erosten duzuenean, hau oso importantea da, telebista bat erosten duzuenean, mesedez, erreparatu ia eta ikusi ia Android TV den ala ez. Android TV telebista baldin bada, problemarik ez duzu eukiko etorkizunean, eta hau esaten dizuet, ze marka batzuek, esate baterako Koreako marketan, ez dut aipatuko, dagoena da nolabait geruzak sortzen dituzte, hain zuzen, beraiek lortzeko datuak, zeure edo zeuen datuak, alegia. Hau da, ez da zuzenean Android TV. Esate baterako marka txinatarrek bai egiten dute hori, honestak dira, ondratuak dira alde horretatik, eta Haier, Hisense eta horrelako marketan zuzenean daukazu, eta ja ez duzu zertan izena eman behar, hain zuzen, marka korear horietan edukitzeko, hain zuzen, zure datuak. Hau da, nola erabiltzen duzun Android TV eta zeintzu kanal ikusten dituzun, eta bar. Horrela da. Bueno, oso ondo, hori esan da, esan bezala, segi dezagun, sare sozialetan beharrezkoa delako bideoen mundua. Eta baita ere, esan dezagun, bideoak egiteko eta editatzeko
aplikazioak daudela, gero eta gehiago, eta tabletetan ere erabiltzeko. Esan nahi dut, tabletak ere erabiltzen dira bideoak ikuskatzeko, eta sare sozialetan oso ondo ikusten dira. Egia esan, ikasleek edukitzea horrelako tableta, batzutan interesgarria da, ikusmenerako ere bai, ezta? Problemak sortzen direlako askotan, hainbeste ordu eman eta gero bideoak ikusten eta sare sozialetako postak begiratzen. Bueno, eta aplikazio horietan hain zuzen denetariko aukerak ditugu, nik horre esate baterako ipini dizuet Smart Video Creator, doanekoa, Android, baina asko dira, orain modan dagoena CapCut da, nik aspalditik darabilt, eta egia esan oso aplikazio ona da, baina hor Google Store edo Google Dendan sartu, Play Store horretan, eta hainbat aplikazio ikusiko dituzue gauzak egiteko, esate baterako, ebakitzeko bideoak, audioak aldatzeko, efektuak, transizio desberdinak erabiltzeko eta bar, oso interesgarriak diren aplikazioak. Nik erabiltzen dudan bat da VideoShow Pro, CapCut eta VideoShow Pro telefonoan biak ditut, eta nik pentsatzen dut CapCut hobea dela, baina VideoShow Pro horrek ematen ditu beste aukera batzuk oso interesgarriak, eta horregatik biak mantentzea ez da txarra. VideoShow Pro daukazue 2 eurotan, orain segurazki gehiago balioko du, hala eta guztiz badago VideoShow hain zuzen eta doanekoa, 2 bertsio daude, baina lizentzia edukita betirako, horrelako prezio bat ez da txarra. Gero Android Pro Video Editor ere badaukazue, beste bat ipini dizuet hor, hainbat, esan bezala, hainbat daudelako. Eta tabletetan iMovie oso interesgarria da, merkea ere bada, oain ez dakit nire garaian 4 euro ziren, besterik ez, eta Appleen iTunesen erositekeen edukitzeko tabletean. Podcasta, pasatzen gara podcastera, eta hemen daukazue Wikipediak esaten duena podcastari buruz, ezta? Esaten du podcast bat RSS jario bitartez gailu mugikor eta ordenagailuetan erreproduzitzeko banatzen den multimedia fitxategia da. Hitzak jatorri inglesa dauka, iPod eta broadcast terminoen batura edo elkartze hori da, ezta? Halako indarra hartu du podcastak eta horrek zerikusia dauka interneten banda zabalera handitzearekin, zeren New Oxford American Dictionaryk orain dela ja 20 urteko hitz izendatu batzuen orain dela 20 urte esan nahi dut hitz hori izendatu baitzuen ospetsu bezala, ezta? Esan nahi dut modan zegoen hitza, 20 urte pasatu dira eta oraindik podcastak non nahi entzun ditzakegu. Kazetari ez gain, zaletu asko ere badago podcasta egiten, gustoko duten gairen baten gainean informatu edo musika kaleratu asmoz, edo, azken finean da irratia egiteko beste modu bat, ezta? Podcastaren garrantzia. RSS zerbitzua. Eta hor, diapositiba honetan, hor behan daukazue esate baterako irratia.com, horretan nola den podcast bat. Azken finean XMLNS etiketa, RSS etiketa bat jakina izan behar da, horrela kanal bat sortzeko eta gero kanal horren barruan itemak sortzen ditugu. Etiketa batzuk ipintzen ditugu, hemen ikusten dituzuen etiketak, hizkuntza oso importantea da, kasu honetan irratia.com nola ez Euskal Irrati Digitala. Pentsatu hau
2014ean atera nuela, eta hemen daukazue adibide bat, hain zuzen, nola den podcast bat RSS dokumentua nola bait, ezta? Bueno, pasa gaitezen urrengo diapositibara, eta hemen podcastak sortzeko programak ikusi behar ditugu. Bueno, iPodder izeneko iPodder.org-en hor agertzen dira zenbait programa eta interesgarria. Ikasteko hor daukazue nolabait erreferentzia, klik egiten duzue Learn izeneko betile honetan, eta hainbat erreminta ikusiko dituzue, gero softwarea, podcast producer, bigarrena, gero Audacity, nola ez, e-podcast creator, e-podcast producer, eta bar, informazio interesgarria podcastak egiten hasteko. Bueno, hainbat, egia esan hainbat leku dituzue, hain zuzen, hori egin ahal izateko. Eta beste bat, podcastak ordenagailuetan erreproduzitzeko programak ere komentatu behar ditugu. Hau da, multiplataforma den programa bat oso ospetsua jarri dizuet hemen hasieran diapositiba honetan ikus dezagun, eta hori da Juice. Juice, Fresh, Squeezed, softwaretik deskargatu arren, esaten dut, eta ikusten duzuenez, deskargatzeko 3 aukera dituzuela, programa hau multiplataforma denez, deskargatu alduzue Linuxen, Windowsen, eta Appleen ordenagailuak dituzuenetan. Oso programa txikia da, interesgarria, eta nik uste primerakoa, hain zuzen, podcastak erreproduzitzeko mundu horretan sartu ahal izateko. Niri behintzat gustatzen zait, eta segurazki zuek probatu eta gero gauza bera esango duzue. Gero, bideokasten munduan sartzeko lehen egin dugu lehenbiziko zera, eta gero aipatu behar da, historian oso ospetsua izan den Democracy TV, hau da, Demokrazia izeneko telebista modua. Gero Miro izena eman zioten, eta hau izan zen software librean sortu, eta nolabait ikusten zena etorkizuneko aplikazio bezala, ez da, bideokastak eta podcastak egiteko, eta ikusentzunezkoak ikusentzunezkoak ikusteko, eta beste modu bat. Baina, hainbeste estatu batuetan arrakasta eduki zuen, eta baina gaur egun ez da hain importantea. Gero, diapositiba honetan jarri dizuet iOS sistema eragilerako podcast aplikaziorik onenak, omen direnak redcode.net eta The Next Web gunean agertzen direla, eta sistema eragile hori erabilizkero, hor daukazue hain zuzen mundu honetan sartzeko referentziak, ezta? iOS sistema eragilean batez ere dira podcast doanekoa, Castro, Downcast, Podcastcast, Overcast, Instacast 4, hainbat aplikazio dituzue, probatu, ze urterik urtera batzuk badoaz, beste batzuk berriak datoz, eta hor dituzue gehien erabiltzen zirenak orain dela urte batzuk. 32. Diapositiban aldiz agertzen dira Android sistema eragilean ospetsuak izan diren aplikazioak. Eta hemen Tuning Radio, esate baterako, Stitcher Radio, doan, biak, Beyond Pod, Podcastcast, Dogcatcher, Antenna Pod, doan, hainbat aplikazio dituzue,
bakarri da Google Play horretan sartzea eta ikustea zenbat dauden, berriak zeintzu diren, probatu eta gero geratu hobea denarekin, jakina. Ondoren, ariketa egingo duzue taldeka, talde bakoitzak sistema bat hartuko du, eta orrialde bateko informazioa presentatzeko prestatuko duzue. Orrialdean aplikazioa zertarako den, zenbat balio duen eta zenolako esparrutan edo egoeratan erabil daiteken erranen duzue. Irakasleak honakoak hautatu ditu bideogintzan importanteak direlakoan eta hurrengoan ikusten duzue, esate baterako, punta-puntako baliabide eta bideosistemak, bine.co, Videoscribe, Switch-Ham, DatSaf, Bine, hemen ikus ditzagun batzuk, subtituloak ipintzeko oso ospetsua izan da DatSaf, hainbat hain zuzen. Punta-puntako baliabide eta bideosistemekin zehituz Videoscribe.co, beste bat Bambuser, streamingak egiteko ospetsua izan zen plataforma garai batean. Wrapped, beste sistema bat, Wrapped, eta holan amaituko dugu hain zuzen ikasgai hau. Hitz egin dizuet, ikusi duzuen bezala, bideogintzaz, bideo kastak, podcastak eta aplikazioak. Dena dela, joan baino lehen gogora dezagun CapCut aplikazioa nola gaur egun gehienok erabiltzen duzuen, orain bilatzen ari naiz eta Braven hemen daukazue zer den CapCut. Editorea, adimen artifiziala erabiltzen duena eta gainera erabiltzeko erraza. Batez ere hori da garrantzitsuena eta proba daiteke online eta deskargatu nola ez. Eta hoixe da nire aholkua, hain zuzen editor bat potentea eta hain zuzen telefonoan edukitzeko. Eta gero bestea, hemen ipintzen badugu Power Director, Windowsen erabiltzeko, Power Director Cyberlink, enpresa da Cyberlink, eta hor klik egiten dugunean, hemen ikusiko dugu Power Director 365, edición de vídeos fácil con Power Director. Hemen dituzue loturak eta bat daukazue gainera aplikazio bezala Google Play eta zehazki Amazonen, Softonic, hainbat lekutan dago Power Director, topatzen dugun hainbat hemen esate baterako PC Magazinek bos izar ematen dizkio aplikazioari eta nire ustez interesgarria oso ona delako. Gehiago badira, eta gainera ez gara sartu beste aplikazio batzuekin, esate baterako aplikazio horiek screencastak egiteko eta loturak egiteko telefonoarekin eta ikusi ahal izateko telefonoan agertzen dena ordenagailuan eta iriun webcam bezala eta baina hori beste klase baterako utziko dugu. Eskerrik asko ikasgai honetan bat egiteagatik nirekin, ikaslei batez ere, zuena da hitza, badakizue komentarioak ipini aldituzuela screencast honetan eta hurrengorako izan ongi.